Beno lagunak, lagun bat aurkeztuko dizuet. Hemen bizi da, bai. Harrigarria da, elkartzen garen bakoitzean zenbat kontu izaten dituen kontatzeko. Guazen deitera. Bai, zeta! Miru naiz! Bale, banoa! Arazi txaltoa! Kaixo, ni Txantxiku naiz, laku honetako igelik azkarrena. Laku honetako ez, laku guztietako igelik azkarrena. Kaixo txatxiku! Zer modu zabiltza? Gure laguntxoei esaten ari nintzen gauza pilo bat dakizkizula. Nola da hori? Nola? Irakurtzen, irakurtzen. Dena liburuetan dago. Denetariko liburuak daude. Bai? Noski, historiaz hitz egiten dutenak, kirolaz, sukaldaritzaz, maitasunaz, abentura ikaragarriez. Egia da bai, mota guztietako liburuak daude. Liburuekin asko ikasten da, eta barre asko egin ere. Irakurri dudan azkeneko liburua, barregurezkoa zen. Orduan, konta iguzu liburu horretan irakurritako zerbait, guk ere barre egin nahi dugu.